argi dago pobreziaren feminizazioa realitate bat ala, eta, eta emakumen autonomi ekonomikoaren alde e, lan egitea e, behar beharrezkoa behar beharrezkoa dala ez. Eta aipatutako e, bueno, guzti horiek ba, kontratu murriztuak edo satikak kontratu hoiena eta abarpa ba, eragina dutela emakumeen bizitza laboralean, ez? Uhum. Eta, bueno, ba, ba, horren inguruan ere, ba, hainbat eh, lan egiten dira, eta batez ere, eh, enpresekin egiten dugun lan hori, eh, hori zuzentzera ere, e, eh, bideratuta dago, ez? Zeren eta enpresa eh, horiek egiten duten diagnosi horietan, ba, identifikatzen dira, e, ba, horiek, e, eta planteatzen dira e, bueno, ba, neurriak hori e, konpontzeko, ez? Eta, bueno, e, badakigu e, badugula orain diki lan egiteko, baina, bueno, ba, enpresa batzuetan non kompromiso zendo bat hartu daudie gaia e, zuzentzeko, bueno, ba, apurka-apurke e, badoaz gauzak aldatzen, eta gainera e, frogatu dala, e, ez dala bakarrik ona emakumeentzako emakume entzako, baizik eta langile guztientzako eta enpresak ere, bueno, ba, produksioaren aldetik edo ganantzen ganantzien aldetik, mm -hmm. bueno, ba, da, datu hobeagoak dituz, zela